David musikako irakaslea da. Instrumentuak ongi jotzen ditu. Oso txintxoa da. Oso ondo portatzen da. Guk gure ingleseko anderinoa aurkeztuko dugu. Eire gure ingleseko anderinoa da. Joku asko egiten dugu. Oso txintxoa da. Eta lan asko egiten ditugu. Guk Arantxa aurkeztuko dugu. Anderenoa da. Beraztegin bizi da. Asko ikasten dau. Mendira asko gustatzen zaio joatea. Guk Iñaki aurkeztuko dugu. Iñaki gaztea eta txintxoa da. Jolas politak ematen ditu. Oso ondo esplikatzen ditu jokuak. Iñaki gure gimnasiako maisua da. Gu jangelari buruz hitz egin behar dugu. Gure arduraduna Ixiar da eta oso janari txarra ekartzen dute. Gehien gustatzen zaitena arroza da. Bakaldu, gero, jolastea gustatzen zait. Ni etxera joaten nahi.